Arratsalde on guztioi, gaur astelena da eta gu berriz bueltan gara hemen. Gaurko egunerako elkarrizketa bat programatuta daukagu. Gaur Rafa Alday etorriko da, Nasobiensako kidea da eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera eginiko kurtso batzuei buruz hitz egitera dator. Baina, orain has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko uztailako 29ko efemerideak aztertuko ditugu orain. 1880 urtean, Vincent van Gogh, margolari postimpresionista herberetar ospetsuak bere buruaz beste egin zuen. Hamarkada batzuk geroago, 1983an, Luis Buñuel zinema zuzendaria, Viridiana edota El Ángeles Terminador bezalako filmen egilea hil egin zen ere Mexiko hirian. Goazen gaurko eguneko titular nagusiekin. Animazioa, abentura, musikala edo komedia. Berriro Iruñean daude zinema gauak hiriko hainbat gune publikoetan. Ustelaren 29tik abuztuaren 30era 20 film proiektatuko dira, beti gaueko 10tik aurrera. 25 plan doan abuztuaren 25 arratsaldetarako. Gaztediaren etxean proposamena datorren ostegunetik aurrera. Eskulanak, trebetasun artistikoak edo teknologikoak, norbera hobetzera zuzenduak eta hainbat dantza mota izango dira ardatz. 14 urtetik gorako gazteentzat zuzenduta. Navarra Biomedeko eta Manchester Unibertsitateko ikerlariek melanomari buruzko azterketa zientifikoa argitaratu dute Nature aldizkarian. Etxalatzen, hobi komun berria aurkitu dute gutxienez 3 biktimekin. Miaketa eta desobiratze lanak ondorengo egunetan jarraituko dute. PSN-ko militanteen 89% Nafarroan gobernua osatzeko akordioen alde agertu da. Nafarroako parlamentuko presidenteak bilera sorta ditu du astelehen honetarako. Hala, goizeko 10:30 aurrera, parlamentuan ordezkatuta dauden talde guztietako bozeramaileekin bilduko da. Goazen orain gaurko eguneko portada nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren portada aztertuko dugu lehenik eta behin, bere titular nagusiak dioenez, agroindustria eta metalurgiak enplegua galduko dute Nafarroan hurrengo hamarkadan. Argazki nagusian berriz, PSNek afilatuen abala daukala azaltzen du egunkariak. Atzo, alderdiak militantei sinatutako gobernu eraketaren inguruan kontsulta egin baitzuen. Beste albistetan, formakuntza presentziala derrigorrezkoa baldin bada, gidatzeko karneta 450 euro garestiagoa izango dela iragartzen du komunikabideak. Bestalde, gobernuak etako kideen omenaldiak fiskaltzara eramango dituela azaltzen du ere. Kontratazio zehaztu gabea galditu da 60 hilabete ondoren positibo egon eta gero. Beko albistetan berriz, Tximi Abila Osasunako jokalariari eginiko elkarrizketa pertsonalaren aurrerapen bat ekarri dute portadara. Eta azkenik, Movistar Frantziako turreko talderik onena izan dela azaltzen du egunkariak. Diario de Notiziasekin jarraituz, PSN-ren basek babesa adierazi dute PSN eta Geroa Bairen arteko gobernuaren eraketari. Argazki nagusian, Iruñeko katedraleko Gabriela kanpaia ageri da, 505 urte bete baititu. Goiko albistetan berriz, Egan Bernal Frantziako turreko irabazlea izan da. Bestalde, Antonio Otegi Osasunako jokalariaren irudia eta eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri dira ere. Eta azkenik, Osasunak Adrian jokalariarengan interesa duela azaltzen da ere. Eskuineko albistetan berriz, Nafarroan jaiotako 122,5ak ama atzerritarra daukatela zehazten du egunkariak. Bestalde, auzi zaharraren 20 enplegatuk amiantoagatik hil zirela azpimarratzen du Notiziasek. Eta azkenik, milaka pertsonek gatzaren festara gerturatu ziren Salinas de Oron. Gara egunkariko portadarkin orain, PSN-ko militantziaren 89%ak gobernunoko ituna babestuko duela azpimarratzen du. Ostiralean, Txibite presidenta izan daiteke EH Bilduk abstentzioa eman badio. Argazki nagusian berriz, Paris
Pariseko argazki bat ageri da Egan Bernalen irudiarekin, Frantzia kultureko garele berria. Beste albistetan, Xabier Ugarte euskal presoak 22 urte. Ondoren askatasuna berreskuratu duela azaltzen du Garak. Bestalde, Madrilek espioitza ez oso diplomatikoa areagotu duela reportajearen aurrerapena ageri da portadan. Baionarrak eta irindarrak kilorengatik elkartuta albistea eta azkenik Jon Zornek eginiko maratoi erdiari buruzko kronika ageri dira azal nagusian markatu. Gaur astelena ez dago berri egunkaririk, beraz Euskal Herria Irratiko portadarekin amaituko dugu. Zalduan Arantzadik erromatarren bainuetxe baten aztarnak aurkitu ditu. Zerminek Sanferminetan irisgarritasun arazoak salatu dituela eta Aitaroako zinema zuzendaritza epaile horrean esariko dela ageri dira Euskal Herria Irratiko azal nagusian. Goizean lanbroa eta lainoa sortu arren, zeru laino gutxikin egonda ondoren arratsaldean lainoak ugarituz joango dira oso lainotsu geratu arte. Azken ordutan balitekean hemenka xirimiri egitea. Norabide aldakorreko haizea ahule ibiliko da hego osagaian nagusituz. Eguerditik aurrera haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da. Bolada gogorrekin arratsaldean. Temperatura maximak nahiko igoko dira. Asteartean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, ipar-mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Temperatura maximoak nabarmen jaitsiko dira. Goazen horren gaurko eguneko albiste nagusiak azaltzera. Barainainekin hasiko gara. 2019-2020 kurtsorako kirol programa izena emateak abuztuaren 27-tik irailaren 6 arte, Barainainen errolatutako pertsonek izena eman dezakete datorren kurtsoan antolotutako kirol kurtsoetarako. 012 telefonora deituz izena eman daiteke, irailaren 9-tik 11-ra. Bigarren izen emate bat edo gehiago egin nahi duten adinezko errolatuentzat. Herritarrak hartzeko bulegoan berriz irailaren 20 eta 24 bitartean izen ematea egin ahalko da. Berineko albistetara pasako gara orain. 2019ko udarako aktibitate programa ikusgai dago. Kultura, kirola eta gazteria sailak bultzatutako uda honetarako programa ikusgai dago Berineko udalaren webgunean. Adin guztietarako zuzendutako mota guztietako aktibitateek osatzen dute aurtengo edizioa. Aire libreko zinema sesioak egingo dira, kurtsoak eta kirol torneoak, baita ere, tailerrak eta esi alternatiboko jornadak. Beste albistetan berriz, joan eta etorri autobusa abuztuan ere egonen da. Larun bat honetarako joan eta etorri autobus zerbitzua egongo da, Lizarrako jaietara bidaiatuko du. Interesa duten pertsonek 5 eurorengatik lortu ditzakete etiketak eta gaueko 12:00 aterako da autobusa eta goizeko 8:04 bueltatuko da. 18 urtetik beherakoek gurasoen baimena deskargatzeko aukera dute Berineko udalaren webgunetik. Eta datozen helmugak Agoitz eta Tafoia izango dira, abuztuak 10 eta 17. Antxoineko albisteak azalduko ditugu orain. Artisauen postu finkoak eta salmenta ibiltariak Antxoingo 2019ko festetan. Artisauen postu finkoak, hosteiloak eta bestelakoak eta puxikain salmenta ibiltariak Antxoingo 2019ko festetan egonen dira. Pasaden astean amaitu zen postua ipintzegatik ordaindu beharreko tasaren epea. Postua ipintzegatik tasa ordaindu ez baldin bada, eskubidea galduko du pertsona horrek eta zerrendan dagoenari eskeniko zaio aukera hau.
2019ko jaien kartel lehiaketaren irabazleak Nerea Soto eta Beñat Marturet suertatu dira. Aurtengo Antsoaingo jaietarako kartel lehiaketan Nerea Soto Garziaren Jaia Guztiona da kartela izan zen gareile. Botoen 197 eskuratu zuen antsoindarraren kartelak eta 400 euroko saria jasoko du. Aurren modalitatean berriz, Beñat Marturet Iribarren antsoindarra izan da irabazlea. Jaietako zezen zuzkoa izenburua duen kartelarekin Beñatek 125 euroko erosketa txartel bat jasoko du, Antsoaingo liburu denetan trukatzeko. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko eguneko albistegia. Harresiak dantzan ikuskizunarako sarrerak salgai daude. Ostiral honetan abuztuaren 2an hasiko da Dantza Aereo eta Vertikaleko festivalaren 8. edizioa. Guadalupeko baluarten 3 ikuskizun prestatu ditu aurtengo ediziorako eta sarrerak salgai daude. Turismo ofizinan edota Rural Kutxako webgunean eros daitezke. 16 euroko osatuko dituzte eta 36 eurorengatik bonoak ere eskora daitezke. Beste albistetan, gogoan oroigarriko plakak kendu egin dute. Sanferminak 78 elkarteak larun batean eginiko prentsaurreko batean, oroigarrian egineko erasoa salatu izan zuten. Germán Rodríguezen eskulturaren ondoan dago oroigarria, eta bertan zeukan plakak iniziatiban parte hartutako kolektiboen izenak zeramatzan. Oroigarria hau Nafarroako memoria historikoaren parte da. Hori dela eta babes berezia dauka legealdian. Animazioa, abentura, musikala edo komedia berriro Iruñean daude zinema gauak hiriko hainbat gune publikoetan. Gaurtik aurrera, zinema gauak itzuliko dira Iruñeko 10 gune publikotara. 20 filmez itzuli ere, horietako 5 euskaraz izango dira eta abuztuaren 30 arte proiektatuz joango dira astelehenetik ostiralera, beti gaueko 10etan hasita. Programatutako filmetako 8 animazio filmak dira, komedia, drama, abentura eta musikalez gain. Horien guztien artean, adin guztietarako sailkapen zabala jasotzen da. Azkenik, Orrega Fundazioak mahai ingurua antolatu du ostegun honetarako. Abuztuaren 1ean ostegunean, Orrega Fundazioak mahai ingurua antolatu du Kondestable Jauregean. Arratsaldeko 7etan izango da mahai inguru hau. 3 herri, 3 bide, helburu bakarra, Eskozia, Katalunia, Nafarroa, Euskal Herria, bere etorkizunaren aurrean titula dauka. Antoni Segura Imaz irakaslea, Txente Rekondo analista eta Xabir Irujo idazle eta historialariak parte hartuko dute mahai inguru honetan. Eta Gaizka Aranguren historialariak zuzenduko du mahai inguru hau. Orain, gaurko elkarrizketatu hori paso emango diogu esan bezala, Rafa Aldai etorri da gurera, Nasobiensako kidea da, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera eginiko kurtso batzui buruz hitz egitera dator. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea
aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoki batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitu, zuen zain gaude. Aste honetarako agenda errepasatuko dugu oraingoan. Gaur gaueko 10:00 Zinema Gauak programazioaren baitan, Peter Rabbit filma ikusteko aukera egonen da etxa bakoitzeko parkean. Gaueko 10:00 izango da eta sarrera librea izango da. Biharko egunean, karrika dantza dantzaldia egonen da Zaldi Zuriko mesoian. Arratsaldeko 7:00 8:00 izanen da eta sarrera ere librea izango da. Asteazkenean berriz, beste filmati ikusgai egongo da. Arpetarra izango da oraingoan eta Mendillorriko Lakuko parkean ikusgai egonen da. Gaueko 10:00 ere eta sarrera librea da. Azkenik, ostegunean arratsaldeko 8:00 King Sapo taldearen kontzertua egonen da Mesón del Caballo Blancon eta sarrera librea izango da ere. Arratsalde on guztioi, gaurko elkarrizketatua iritsi da, Rafa Aldai da, Nasobinsako kidea da, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera antolatu duten kurtso batzuei buruz hitz egitera dator. Arratsalde on, Rafa, zer moduz? Arratsalde on, oso ondo. Pixkat urduri igual, zaude? Bueno, euskararekin ez daiz oso ondo moldatzen eta orduan hori pixkat urduri jartzen naiz, baina bueno. Hortik aparte ondo. Oso lasai egon garela solasten, bale? Bai. Esan dudan bezala, Nasobinsako kidea zara, eta
Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin batera kurtso batzuk antolatu dituzute, ezta? Zer aztertuko da edo landuko da kurtso hauetan? Kurtso hau klima aldaketaren buruz da, eta antolatzen da Unibertsitate Publikoa, Nafarroa eta Nasumisa, Nasumisaren barruan Lursarea, Agencia Navarra del Territorio y la Sostenibilidad. Eta zertaz, aztertuko da klima aldaketa. Orain, alde batetik zer da fenomeno klimatiko, zer da, eta beste aldetikan nazioarteko akordioak, ze akordioa lortu dute, Parisen, eta nola garapenatzen ari da, baita ere ze estrategiak dago, Nafarroan, Espainian, Europan, aurre egiteko klima aldaketa. Alde batetik isurketak murrizteko eta beste aldetikan baita ere nola moldatzen gea klima aldaketan. Ikastura hauen helburua berez da informatzea edo jendea ere kontzientziatzea eta beste motatako bizimoduak bultzatzea? Dana, baina hasieran helburu nagusia da ezagutzea. Orduan, baita ere aldatzeko, bizitzeko moduak edo hori behar da jakitea. Eta orduan hori da helburu nagusia. Jakitea nola aldatzen ari da klima, Nafarroan, estatu mailan, etorkizunarantz begira nola aldatuko den, nola asmatzen dugu datorren klima, eta gero beste aldeetan ze estrategiak, ze ekintzak jartzen ari dira eta jarri daiteke baita ere aurre egiteko. Kurtso hau zehazki unibertsitateko ikasleentzako zuzenduta dago edo edonor pertsona aurkeztu dezake kurtso honetara? Bai, edozein pertsona, porque sektore guztietan beharko dugu jakitea ze pasatzen ari da klimarekin. Eta sektore guztietan nola murriztu dezakegu isurketak. Ura mailan, basoak, eraikuntzetan, udaletxetan, gure etxeetan, baita ere, orduan jakin behar dugu, porque hori egunero aldatzen da. Egunero aldatzen da klima eta baita ere klimaren buruz dakiguna. Eta baita ere ze neurriak hartu dezakete baita ere aurre egiteko. Eta orduan esaten dizut, bi ikuspegi hartzen hori izurketak murrizteko eta baita ere moldaketan. Eta horretarako zer? Ikaslei, nori zuzenduta dago, ikaslei, irakaslei baita ere, porque orain aldatu behar dira ezagunak, baita ere teknikariak, udaletxeko teknikariak, Nafar gobernuko teknikariak, eta edozein profesional edo pertsona baita ere. Ez dugu horrendik komentatu, baina zehazki noiz hasiko da kurtso hau? Kurtso hasiko da irailaren 9an, astelena, eta 3 eguneko kurtsoa da, orduan bukatuko da 11an asteazkena. Pixkati, horrerapenak ikusita, kurtso hau nondik datorre inpartitzeko ideia? Nasumisa eta umnarekin elkartu zineten solasteko edo nori otu zitzaion kurtso honen ideia? Begira, alde batetik unibertsitatea aspalditik dago udako kurtsoak antolatzen. Adibidez, ekologiaren buruz 5 urte darama uda kurtsoak antolatzen. Eta beste aldetikan, Nafar gobernua dauka klima aldaketaren aurrean bide horria, da estrategia klima aldaketaren aurrean. Eta estrategia barruan dago formakuntza baita ere, eta orduan beharrezkoa da formatzea hori gizarte guztia. Eta orduan bi helburu edo bi erakunde biltzen hori sortu da Nafar gobernua eta Nafarroko Unibertsitate Publikoaren. Ez da lehenengo aldiz, beste harremana eta beste ekintzak egin dira, eta orduan ez da lehenengoa, eta orduan espero dugu ez da izango azkena. Beste emetetan egon izan zarete kurtsuak inpartitzen ere?
Olako kurtsoak ez, kurtso hau, uda kurtsoak eta klima aldaketaren buruz da lehenengoa, baina hitzaldiak eta tailerrak eta olako gauzak baita ere, elkar egiten dugu lan, bai. Eta urtengo ediziorako adibidez, zer motetako ikastaroak prestatu dituzute? Pues, begira, pesatzen dugu baita ere, ondo ikasteko izan behar da ikastaro aktiboak, ez da bakarrik pasiboa eta jaso aurkezpenak. Eta orduan egiten dugu bizpahiru aurkezpen eta gero egiten dugu tailer bat taldeka eztabaidatzen eta hori zer edukinak mankomunean jartzen. Eta orduan pesatzen dugu barneratzen direla orduan edukinak eta baita ere eta paktoak eta nola jarri behar dira eta ze abantaiak dituzte ekintza bat edo bestearen hori estrategia bultzatzeko klima aldaketaren buruz. Eta zehazki zein ikasgai edo tailer egingo dituzute? Egingo dugu, hori, egun bakoitzean tailer bat egingo dugu. Osea, izango dira, badaukagu, baita ere, esan behar da, badaukagu oso irakasle onak ditugu baita ere. Adibidez, Peioria, emeteko ordezkaria, Nafarroan, Ferran Puig Vilar, da telekomunikazio ingeniari eta zientifiko komunikatzailea, Itxaso Gomez Koka, faktor klima aldaketaren aholkularitzaren burua, Cesar Pérez, Nafarroko gobernua, Paco Eras, da ministeritzaren transizio ekologikoarako ministeritza, Alberto Lafarga, Nayara García, Neiker, Maribel Gómez, oso jende ona baita ere aurkezpenak egiteko eta gero haiek baita ere lagunduko dute tailerrak egiten. Eta zuk adibidez ez duzu ikastaroren bat inpartituko? Ez, ni koordinaketa eta baita ere tailerrak antolatuko dut eta hor koordinatzailea nik gehien. Eta hurrengoren batetan igual animatuko zinateke? Ez dut arazorik, baina ni ez naiz jakintsua eta nahiago dugu jende egokiena ekartzea olako kurtsoak emateko. Oso ongi. Esan dezakegu orain, matrikula irekita dagoela, ez da, kurtso hauetara puntatzeko. Intentzioa daukan pertsonen bat, zer egin behar du matrikulatzeko? Oso errez da. UNAren web horrian hor dago eta udako kurtsoak sartzen da eta saltzen dira kurtsoen zerrenda eta hor izena eman. Matrikula simboliko bat ordaindu behar da, 15 euro, eta hori. Baita ere, ikasle zenbakia mugatua dago, 30 pertsonak, badaukagu 15 pertsonak izena eman dutela, eta orduan norbait nahi badu izena eman, lehen bailen, behar bada heltzen da kopurua. Baina abeston izango litzateke kopurua iztea. Bai, eta espero dugu betetzea eta behar bada luzatu pixkat. Ez dugu komentatu ere, baina kurtsoak goizez edo arratsaldez inpartituko dira? Goizez, da behatzetatik ordubitara eta kondestable jauregian. Osongi. Ja bizkat ere, elkarrizketaria amaiera emateko, Rafa, beste proiekturen batetan murgituta zaudete orengoan Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin edo ja bizkat ere horren urtetara ikusiko duzute beste tailer edo ikastaroetan parte hartuko duzuten? Adibidez momentu honetan gaude proiektu batean, elkarrekin lantzen, Nadapta proiektuan, eta hortikan ateratzen dira olako proposamenak eta nik uste dut baita ere aterako direla beste proiektuak elkarrekin lantzeko. Eta bertan ikusiko zaitugu segurazki lantalan, ez da? Hori espero dugu. Rafa, mi esker hona etortzeagatik eta kontatu diguzun guztirengatik, espero dugu jende animatzea, kurtsetara bai ikasteko, bai pixkatere txip aldatzeko, eta dena oso ongi jotea. Hori espero dugu, mila esker. Eskerrik asko. Zuri.
Bueno, hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko hor egoteagatik. Orain, musika on programarekin utziko zaituztegu, pasaden ostiralean Iruñeko atxaldeak programazioan egineko kontzertu baten irudiak agertuko dira, eta gu bihar bueltatuko gara. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.